Kaixo, aritz eta zua gara, eta zeinek esan zuen erronka egingo dugu. Lehenengo ez badezu ikusi, zer ikustera, eta gero etorri honean. Aurrea. Nora. Nora. Ez! Ez esti, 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 esti. Deunatetaz. Esti, nire alaba. Bai. Bai, porque nik ite dela bide imposible. Lagunen jartzen dio lagunen kontra. Zura alaba dela sartzen baduzu, ba, zura gai izango da. Bai, esti, esti, seguro. Zuko zonde zautzen. Seguro. Geni zaila jartzen dut. Bat, utz. Vale. Vale, vale. Iazta, iazta, kontetan gabiz, eh? Bat, utz. Vale, vale, vale. Gero ez etorri. Repatu. Lili esango nuke. Nike, bai, Lili edo. Oso formala. Ez, txon, txon, ez. Ah, bueno, bai, Lili, baina Lili esango zion ez dala ekologikoa edo lako zerbait. Ja, txutxe. Sartuko zen un rollo ekologiko. Ez kan txutxeri. Peio. Peio igual. Peio esan daiteke. Peio. Merendola batean daude. Malen eta Lili zerbait da. Ez, eh? Lili. Ez. Aitona. Ez, Peio. Malen. Itxaso. Ez ti. Ane. Joder, ez ez estrella ze balio danak esan da. Anek, anek norari. Bai, ridikuluan vale. Edo usteko institutuan aurrean. Vale, vale. Buah! Buah! Zure semia! Nire semia, bai. Bai, bai, hori ametxek esaten du. Gainera bak, inun esaten du. Eskolako lehenengo egunean esaten du. Azte duk ere, neska batekin arraiatu nahi. Zeinen gatik ikasiko zuen. Bai, zeinen gatik ikasiko zuen. Gaxua. Ametx. Ametx. Bai, presumitzen eta... Azte buru nire eskabertik. Ibai! Osa, ametx! Erratu egin nahi, es, es puntu berdia. Ez, ez que, balizo. Bale, 0,8, 0,5. Joder. Hola. Ez, ez. Nik ez dut esaten. Pausa da. Nora. Itxaso. Esti. Arene. Jon. Ane. Teio? Idoia! Aitona. Ane. Marcelo. Inor, hori inbetez dago. Eunate? Larra? Luka? Leire! Barkatu joder. Leire. Leire. Opa. Leire garen eta jone. Bueno ez, arene eta jone ez jone esaten dutza. Ah, bale. Baina ni juten naizelako bera esatera aldatzeko azterketa. Jone garen eri. Leire, eski leire dago, dago joneki. Ja, eski maitasuna. Ze politata, ze politata, ze mingarria. Bueno, batzu da. Politata mingarria. Eta zuna ez luze mingarri izan behar. Eta zuna beti politata zaparko luke. Ja, baina ez da, hoi da Disney. Ingoa, ni Disney nahi. Ja, baina ez urra. Ba, igual horregatik. Ez da, ni. Ha, igual! Disney, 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 tazkenian, ala, berroita irurte, i... Ba, etorreko. Ba, etorreko. Ai, ze trist. Leire? Ez, arene. Nora. Arene. Nora, arene, bai, anorak edakalako, ba. Bale, bale. Osa, off bat da, no? Bere testuaren erdila, buruan. Offean da. Ez da, okekasi beharrik. Dago ditu gure. Baina urte gutxi da, bai. Bai? Askoz. Urte librego da. Ez da, inbestak koibitzen bere burua. Ja. Eskerak. Arene? Arene. Ja, bai, bai, ja. Ya, bai, pentsatzen aintzera. Hori itxasok esaten... Ez, hori itxasok esaten dio norari. Bai? Nik uste baietzak. Bai, ez da? Bai. Ah, venga. Ikusten... Itxaso! Itxaso kartzen norari. Dunean... La... Pst, indarrata esten dunean... Ua, irekitzen... Bai. Itxaso! Amaitu enbidau. Baina... O sea, es de primero concurso. Amaitu enbidau. Osa... Ni... Bueno, itxaso. Itxaso, itxaso. Norari. Norari ja... Zotatzen denean eta esaten denean egia. Jon. Eskerrik asko txalotzea gati. Hori gorkak. Gorkak olatzi. Gork. Bai. Gorkak olatzi? Ba, nik esango nuke igual Jonek... Jonek arene. Are, nik Jon esango nuke. Venga, Jon. Toma! Izu, pizkanaka, pizkanaka, puntuak etxan izizkizut, eh? Gorka. Jonek? Ni? Neri esaten dit. Aste zela agobiatzen, agobiatzen, eta esate dela. Nik, ez, eski agorretzen dut, ez, eskusa jartzen ditut. Ah, bale, bale. Eta bero esaten zula, bueno, bale, ja, ez. Bai, kalabaza bat zeritzen. Bero borde... Nora. Ja, nire nore tortzai, baina bordek eri guzti nora esan behitu. Olatz.
olatzek gorkari. Bueno, gorkari ez bere. Neri. Zuri? Eski ditu olako dixente, olatzek. Olatz! Olatz! Ah! Olatz. Bordea, baina gero barruan bigun bina da, Ai, olatz. Bai. Eurate, Eurate printzesei. Desastre galitzanen. Goralde honetan, xio. Eurate. Eurate, nindia. Borde izan behar. Bueno, kontuz, Porque igual, larra izan daiteke, Baina larrak... Ba, lehen urtean ikuste, igual esaldi hori botazula momenturen bate, baina bueno. Ez dakit bani larra baute da gerin beste fugulaz. Larra? Itxoi, da Álvaro, da Peio, motoan etortzen denean, eta mariatua txurroak enta botatzen duela dana. Bale, jazta. Oso nada. Bai, ez Peio. Peio, agia da, zara biak ditena la Mikele. Era baten dio kale horietatik. Oiko ikusi behar, oso politenko. Bai, egia da. Kesalau. Gure Peio. Amuarrain, Eunatetaz. Ez, arenetaz. Anek. Mikele. Leirek. Atxonak. Lilik. Errekan arrantzan. Lilik, zein malendien nahi du aitxunak enguten di arrantza ikerreka. Ah, vale. Eta Lilik dago aserre, zen familia izango dut, orduan claro. Errita iten di, eta malen dago hor nahi du laitxunak ineon, nahi du itonak in, eta claro, lau, pizka, ilusko. Hombre, eta gara bere ideologian ez da sartzen. Ja. Hon, arrai bat asesinatzea. Ja, egia. Egia, orduan bai, Lilik, seguro. Aitona. Aitona. Klasiko. Pues azkenean empate gatu, ea! Oso ondo! Idorleta! Eta gogoratu, hemen dago, partidu beharra. Mutil majoa, mutil katxarroa eta dena. Venga, venga! Izaztu! Venga!